Munduan elkarlanean, horixe da gure gaurko gaia, badira euskaldunak munduan zehar kooperazio lanetan ari direnak, etengabe ari direnak, eta lau lagunen esperientziak ezagutuko ditugu gaur. Ezagun lehen da bizikoa Itziar duela 27 urte joan zen lehen aldiz kooperante gisa Eusko Jaurlaritzaren programa bati esker. Ordutik hainbat tokitan izan da eta Medicus Mundi erakundeko kide ere bada. Gurekin da Itziar Irazabal. Kaixo Itziar. Arratsaldeon. Ongi etorri Itziar. Berdin. Itziar, zuri zer ematen dizu kooperante lanak? Buruko mina asko, alde batetik. Bueno, buruko mina hori zen... Parazetamola. Ondo. Ez, baina nik uste dut azkenien lankidetza munduen murgiltzen garenak edo bizi garenok bizitzeko modu bat dala azkenean, ezta? Eta mundua ulertzeko mundu bat dala azkenean. Zuko gogoan duzu, joan zinen, kooperante bezala joan zinen lehenengo aldia? Bai. Hori ez da azten. Ez, eta lehenengo eguna koka herrira, ni Ekuadorrera jo nintzen kaputxinoekin, eta aldu nintzen herri batera koka ez da munduen herriri motza urika baino. Usine, gaina petrolea botatzen zuten kalean, ez egoen asfaltorik petrolea. Ara. Usine, eta nik esaten eban, ze politetan kooperantea izatea Izurretan edo Bizkaian. Zer da hau? Eta lehenengo gaba bertan, bertako etxe baten, Erlinda euken emakumeak izena dino. Azkenien diez gauzak hor gelditzen direla betiko, bai. Eta ezagutu omen zenuen orduan pertsona bat ez da zuretzat erreferente bihurtu dena. Bai, nik kaputxinoekin egon nintzen, gaztiek ez, baina bestik igual gogoratu gara Monseñor Labaka hil zuten Ekuadorren eta euren komunidadeko esan. Orduen han neu esan Miguel Goldaraz, beste kaputxino bat Naparra, Cabo de Villa, eta nietzako eurek izan diez oso referentea. Nik esaten nuen, ni nagusia naizenean honen moduan izan nahi dut, ezta? Bizi guztia emandabean, indigenekin, lanean, eta ez dakit oso patxada honean, asko, nietzako oso garrantzitsuak izan dira. Geroztik leku gehiagotan ere ibili izan zara? Bai, azkenien Medicus Mundi nago, eta orduen ez solan denpora luzetan zer lan egin behar da, ohitura txarra daukagu egunero jateko eta hone gauzak, eta baina bai voluntario bezala bain bat lekutan egonaz, eta mundua zabala da eta oso polita azkenean. Zuk urte askotako eskarmentua daukazunez. Igerri dezu hainbatentzat, persona batzuntzat, mesfidantza puntu bat sortzen dutela gobernuz kanpoko erakunde hauek, esanez zuk ematen dezun diru hori, bidean galtzen dala edo burokrazia jaten dula, entzungo zendun hori behin baino gehiagotan. Bai, eta moto ez da murru bat, ez dakizu horregatik, ezelan. esplikazazu. Ni beti pintzen dut adibide berdinez, zuk deko zu kontu bat, berdin emote oste, edozein bankutan, eta zer egiten duen banku horrek zure diruarekin ez zaizu ardura. Armetan, beste gerratan erabiltzen dauela, eta ez jatzu ardura. Eta gobernuz kanpoko bateri 30 euro emote dutzezuelako, hor zauza, honek dan erabiliko dabe. Adibidez Medicus Mundik bere antolaketa eran, bakarrik jasotzen dugun 10% erabili alda berton pertsonala eta bulegoko gastuak ekiditzeko. Orduan gu 1,2 milioi gutxi gora bera mugitzen dugu urtean, hori mugitzeko 200.000 euro olako matera biltzen da. Asko da, bai, baina ze enpresak ez dauka gastu hori pertsonalean, kudeaketa lanetan eta hori. Gero, bialtzen dugun diru bat batzutan galdu egiten dela, bai, Kongo adibidez da oso herrialde txarra ez daki, baina, han eskupekoa hartzen dago edo nok, orduen badakigu diru bat horretan badoala, seguru baiet, baina ez daki nire ustez hainbeste onura dekoz, oso diru gitxi galtzen dela bidean, lortzen dana kontutan ukite. Gero, ni badakitza, aspaldi baten nolako gobernuz kanpoko erakunde baten egon zan, diru, tipo bat bera gelditu zan diru egaz. Nik ez dut ipintzen eskuen jogan dipez, nigai tipez, eta egon aldala pertsona bat ez dauena gauzak ondo egiten, bai, baina printzipioz gobernuz kanpoko erakunde gehienak oso ondo lan egiten dabe, eta gaina gauzo itute oso diru gitxiaz lan egiten.
Orduan nik ez nuke horretan jarriko fokoa. Izan diteke ere dirua ez emateko aitzaki bat? Bai, bueno, nik beti izaten Zertarako dut. emango dut dirua gero hau galduko bada? Bueno, ni beti izaten dut, igual ez tetzezu emoten Medicus Mundiri, baina beti aurkituko dozu bat amat zure gustokoa dana. Eta ez badozu aurkitzen, da ez tozulako gure eman, eta zure eskubide osoa daukazu, nien nago esaten behartu behar dugunik inor, baina bai, horretan ni oso lasai nau eta nire burua oso lasai daukat guk egiten dugun erabilpenarekin, diruarekin, orduan, bueno. Medicus Mundin aritzen zarazu, besteak beste, ezta? Nolako baliabideak izaten dituzue, joaten zareten herrialdeetan? Badanetatik, gu lan egiten dugu asko bertako elkarteekin. Lankidetzako mundua 60 urtetan, edo Medicus Mundik 60 urte daramatza, 60 urte horretan asko aldatu da. Eta lehenengo momentuan, bialtzen zen jentea, medikuak, erizainak, farmazeutikoak, orain guk ez dugu iaia bialtzen nolako jenteri badagoz, bertan medikuak, badagoz, erizainak. Askotan, behar dana da teknologia, behar dana gauzak ordenatu, behar dana da alkarren ondoan lan egin, bueno, beste gauza batzuk egiten dira, ezta? Baina egia da, badanetatik egiten dugula, gaina osasuna ulertzen dugu modu oso globalean, ez da bakarrik mina daukat eta parazetamol bat hartzen dut, ez? Guretzako oso garrantzitsua da ura eta saneamentua. Ez dakizu ezelako suerti daukagun Euskal Herrian, txorro bat zabaldu etxean eta ur edangarria egotea. Horrek kentzen dauzen gaixotasunak eta gaixotasunak. Zenbat ume hiltzen dira ure txarra eraten da belako. Pentsetan dugu Afrikan lehoiak janda hiltzen dira la jentea ez. Jentea berezkoekin, deshidrantazioekin eta alako gauzakin hiltzen da. Ez da orduan egia da, guk danetatik egiten dugu azkenean benetan. Begitu hor ministra batekin gagoz, eta hurrengo gunean gagoz alberge baten, eta hurrengo gunean beste historia baten. Orduan, pixka bat danetatik egiten dugu. Eta zuen helburu nagusia da, kanpoko laguntza horren beharrik ez izatea, ezta? Horretara iristea, urrutik gaude? Urrutik? Bai, ni beti izaten dut, niretzako posgarriena izango zen, esatea, ja nago Medicus Mundin, ze Medicus Mundi ez da beharrezkoa. Hori izango zen egokiena. Bebai usten dut, herrialde bakoitza bere garapenaren buru izen behar duela. Eta berak bere erabakizek hartu behar dituela. Oindala urte batzu pentsetaban zen, garapen ekonomikoa lortu ezkero dana eginda zegoela. Ez, gure etxik esateban, nire etxie beti zabali dau, baina inorrez dela etorri nire etxera esaten zer egin behar da nire etxean, ezta? Orduen, hori saiatu behar gara, lanen eurekin eta saiatu euriri laguntzen, mundua beste modu batera ikusten, baina askotan nipentzetan dut, eure lagundu osteila niri gehiago mundua bestera batera begiratzen, Hori galdetu behar nizun, zer ematen dizu zuri, edo esate baterako gazteak lankidetzan programaren bidez gaztea joaten dira, ezta, Medicus Mundirekin. Zer ematen dio ara joaten den edo kanpora joaten den bati esperientzia horrek? Begitu, bertako jenteari lan pilo bat, hori argi. Baina ni beti izaten dut, gazte lankidetza programari buruz berbaiten dugunien, eta gaztea bueltatzen direnean dana, nik operante muden joan nahi dut, ez dakiz zer. Baina niretzako hori ondo dago, nahi dabena joengo da, eta nahi dabenak bertan ingo da lan desmitifikatu egin behar dugu lana, ze ordenadore lana asko dago eta kudeak eta lan asko dago kooperazioan, baina ni nahi dodana da doana eta ona bueltatzen denean, bai izen abokatua, bai izen arkitektua, bai izen telebistako aurkezle bat, bai izan edozer gauza bere bizitzan han ikusitakoa eta han ikasitakoa eukitzea, ezta? Orduan, kanpotar badatorrenien zure ondora horre eukitzea empatia hori edo jakitzea beste kultura batzu dagozela, mundua ulertzeko beste modu batzu dagozela, eta niretzako hori oso garrantzitsua da. Medikoaren gana doanean bat amat, eta nunga zara, ez daki Kolombiakoa, ni Kolombian ez, baina ez daki nun egon nintzen, hor sortzen den konplizidadeak mundu zabala da eta mundu honetan dano daukagu lekua, ez da, ilegalak, ez daki zergaitik, ni zergaitik naz gehiago Euskal Herrian jaizona zelako eta ez El Salvadorren, ez da. Arantxa, apunte batzuk hartzen ikusi zaitu. Guztakik beste zerbait galdetu nahi bate diozun, edo zerbait erantzi nahi bate duzun? Nazio batuen arabera eta indarrean dagoen legediaren arabera, heldu behar du
erakunde bakoitzak, Estatu Espainola, baina baita ere gure erkidego autonomoak, 0,7 ira aurrekontutik, daukagun dirutik 0,7. Espainia momentu honetan ez da iristen 0,3ra, Hori da. 2,5. Helduko gera inoiz 0,7ra? Jo, begitu horregon Gutxi dirudi esatezu 0,7, ba ezin. Horregon zan garai bat nik usten eban baietz, baina 2008ko krisia dela eta ez dela, esan behar dut Eusko Jaurlaritza hor mantendu egin dela. Bai. Eusko Jaurlaritza da irla bat estatu guztian. Ze estatu guztia 2008 urtean jauzi izan Rumaniako dirulaguntzan kopurura. Bai. Inote, eta danak endu bien. Eta gaina esaten dabe, krisia dago, lankidetzarako dirua kentzen dugu eta inorrez da kejetan. Nik beti esaten dut, Reala edo Atletixe bigarren mailara bajatu ezkero seguramente manifa bat egingo zan eta mundu guztia joango ginateke, baina horren alde egiten dugu eta lau goaz. Ez, egia da, eta ondo dago, ni bebai oso ondo ikusten dut Reala eta Atletixen salik izetie. Edo bakoitza nahi da bena. Baina egia da, momentu honetan, zaila da, heltzea, eta nik uste dut ez karela helduko. Epe laburrean bentsat. Ez, epe laburrean ez. Hemendik 10-15 urtera, ikusi behar zelan doan ekonomia, zelan doan garapena bera ere kontzeptu bezala aldatzen doa, orduen aldatu ala, igual, heldu leike, hor enpresa pribatuak sartu, ez hartu, hor badago hainbat, baina ez, momentuz ez. Ez hori, ez 20-30 ODS-en agenda, hori ere ez da lortuko.